Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez ur eta lur saio honetara. Gaurko saioan mahatsagintzaz, ardogintzaz solastuko gara, konkretuki Baztango xuriez, eta horretarako alde batetik Ana Iriarte eta Iñaki Benkoetxea izango ditugu, beraiek proiektu honen sortzaileak dira, eta pasadan uztan, dauneko botila kuadrilla bat atera zuten, eta beraien ibilbidea pixka bat aztertuko dugu, eta nola ez, botilatxo bat altxatua dute, denak saldu omen ziren segidan, eta guk ere aukera izanen dugu botila hori dastatzeko. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan gure saioaren ardatza, Baztango xuria izanen da, denontzat ja aski ezaguna, ja urte kuadrilla pasatu da, proiektu hau martxan jarri zutenetik, bai Iñaki eta bai Anak, eta Iñaki, hala da ez, azkenean mastean gaude hemen, eta ja urte batzu dire ja martxan duzuela hau. Bai, kostata, eta ezina ekin ez egina ez, pasatu dira urte batzuk, eta esperon, baina aurten ja saldu ditu lehendabiziko botilak, eta konstata ja ikusten dugu ja tunela argia hor dagoela, eta badijo ala horrean proiektua. Mastia, bertan gaude mastearen barruan, hasieran ikusi gintuen aur jaio berria bezala txiki-txikia zirelikan, da oain ja ari dire indartzen, matxak, eta baina hau azkenean natura da, eta badakigu naturan, naturarekin jokoan gaudenean, faktore asko direla, eta horietako bat horma, eta aurten zoritxarrez, pixka bat esperientzi txarra edo horma batek atakatu dixentez. Bai, temperatura ona hasi zuen goixamar, orden abiatu ziren, martxan jarri zen mastia, eta gero apirilaren akitzealdea, 28an, horma fuertea jo zuen, eta kolpatu zituen. Hemen, untan nahiko ongi da erantzuten, zeuxe, azkenean behin abiatua dela hormak jotzen badu, bagian aurtengo uzta hortxe gelditzen da, baina ematen du untan behintzat, dela indarra berreskuratzen, eta ikusi behar norainoko kaltea egin duen. Jendea berriz ere pixo bat kokatzeko, Baztango xurie, pixo batzuek zenbat hektare dituzue, ze barietatekin zaudete lanean? Gu momentu zitugu 2 hektarea pasata. Hemen izkiota txikia eta Rieslin, beste partzela baten Hondarribia Bizuri eta izkiota handia, eta 3. baten, oraindik produzioan sartu ez dena, Rieslina eta Hondarribia Bizuri. Helduen urterako laugarren eremu bat landatzen dugu, aber heltzen garen eta prestatzen dugun, eta orduan 2 hektarea horiekin, momentuz bat erdi dugu produzioan, eta hortik atera ditugu gure lehendabiziko 500 botilak. 500 botilak, atera genituen 1000 matz bilketan 1000 eta 200 kilo pasata, arazo izan genituen ere iaz, bai sartasarekin hasiera baten, ekainaldean, eta gero txoriekin, arazo dezente, bukaeran, hemen besterik ez zegoen, martxa besterik, eta ederkiari ziren jandaian, eta orduan kilo batzuk galdu genituen, baina azken 500 botila dira dio, lehendabizikoak, eta hortxe da proiektu, 2000 ona, pasatu dira urtean dana, baina posik, hemen txe. 500 botila, eta ezakite, pixka bat, Baztango xuri hori egiteko, bariedade desberdinak badire, nola izan dut da pixka bat bilakera hori, ze barietateak nasi, induzue barietate desberdinekin proba desberdinak, nun egin duzu pixka bat hori dena? Aurten oliten ardotu dugu, guk oiniken ez dugulako infrastruktura, gure asmoa da hemendik urte pare bateko guzta hemen egitea, baina momentuz ez dugu eta oliten egin dugu. Eta 4 bariedade ditugu, Rieslina galdu genuiko edade, ardotu handia izkipri. Elba 3 bariedade gero zuk nahi duzun bezala edo enologoak markatzen den bezala nasketa egitea. Aurten mastia oino gaztea da, produkzioa ez da handia, eta orden ez duzu aukera handirik ere nasketa diferente haunitze egiteko. Orden aurten egin genuena izan zen izkiriota handia eta Hondarribia Bizuri. 3 parte izkiriota handia eta bat Hondarribia Bizuri. Eta hori da aurten atera genuen ardoa. Eta ez dakit, Iñaki, badakigu botiletxo bat hemendik handuzuela, gero dastatuko dugu, ez dakit ze sensazio, uste zuru nuten bezala ateri da ardoa, jendeak zer dio? Bai, gu azkenean Hondarribia Bizuri mahatxa, txakolina egiten da horrekin, eta badakizu zer emango dizun, zamintasun puntu bat, guk hori biratzen genuen. Eta izkiriota handiak ematen dizun puntu ere, ez ezaguna dena, azken finean hor dugu irulegi, eta jendek ez du ezagutzen irulegiko ardoa, eta oso ona da.
Eta orduan, nahasketa hortik atera dena, gu bilatzen duguna gutxi gora bera hurbildu da. Ez da euneko eunen, hurbilduz dijoa, eta badu samintasun puntu bat, baina badu izkiotak ematen dion beste puntu bat ere, nabaritzen dena, freskotasun bat. Orain asko edaten da, adibidez, txardone edo berdejo, ez? Baritateak, eta baritateak ematen duten ardoa mota bateko da. Gurea beste bada. Hondarribi zuri egonda, samintasuna horre egongo da. Eta gero freskotasuna, baita ere, eta nik uste jentea orokorrean kritika ona izaten ari diela, eta gustoko duela jendeak, ez? Baina ez esan behar da, lehenbiziko usta edo lehenbiziko botila direla, eta lehenbiziko tidana primera atako baliz, bilakara bat danaz. Bai, horre ardoan ere nabari da mastia gaztea dela, eta hoi ere gainde bere evoluzioa edo eginez, eta botilan berean ere, aurtengo ardo hori hemendik 3 hilabetera botilan ere lasaituko da pixka bat, eta xamintasun hori goxatuko da pixka bat, eta gero mastie handituz bezala ere, gainde pixka bat evoluzionatzen eta gozatzen, baina nik uste dut, hoi da, azkenean ardo berezia da, nortasun berezikoa, eta ez da txakolina, ez da ardo xuri arronta, orden da olako gauza berezi bat. Bastango xuria da, ez hori da. Gero, azkenean merkatuan zaude, eta merkatuan da den guztiak, dena da, bakoitza lortuko du edo egingo du bere iritzi, ez? Baina, azken finean ere ez da ez esnea, eta ez da eguneroko beharrezkoa den zerbait. Hor dago, bastango xuria da, eta proiektu bat da. Ez da ardo xuri bat, proiektu bat da, ez da ere, balatu behar dena, eta nik uste dut horretik konten gara, ez? Lehen aipatu dugu, apirilaren 28ko horma horrek fuerte atakatu zula, ez dakizuek lur sail desberdinak izatekin, behar bada leku guztietan ez du atakatu, edo nola izan duzen horma hura? Nabaitu da, nik uste dut 28ko horrek eman duela berago gorago baino. Eta adibidez, Hondarribi zuri dugun tokianan, utxun berago dagoela partzela baino, hor egurra eman zion, kriston egurra. 180 galtzeko moduan. Eta pixka gorago lasaiago, ez ongi. Dena daude goalde aldera, baina hori pixka berago eta berago somatu dela desente. Bestetik, ikusten dugu maiatzan gaude, baina ematen dugu abuztuan gaudela, eguraldia izugarrizko eguzkia berua, ez dakit matxarentzat idorregi den, ongi doa. Matxaindako iduzkie beti da on. Gero sobera idorra denean ere ez da ona, eta uria egitea ongi da, gauza da neurrian. Ez da inoiz denen gustokoa izaten, baina azkenean ura behar du, biztan denez, baina iduzkie eta idortxagoa matxaindako ongi da. Eta orai horma horren ondotik hola pixkate bizi berritzeko ere ongi, oraiko guraldia ongi da, bai. Plantazio berri bat ere baduzu eskuartean, ez dakit plantazio hori pixko bat esperientzia baduzu beste landaketa okin, pixko bat sistema bere asmoa duzue, distantzia paseiotan, dana antzekoa. Badakigu eta variedada argi dugu zer nahi dugun. Bilatzen dugun ardo horretarako, eta nahi duen kantiatetako ze ardo nahi dugun, ze variedade jarriko dugun, hori argi dugu, baina estruktura honetan, espalderatan, eta biterdi bat pasata landare tartean. Hoxe, guk oraintxe zer dugu, orain dugu belarra eta zibergarela tratatzen, hoi dia, komentatzen damen ditugun lanak, ez? Berriz ere, ziklo hasten da, guretzako ere. Zikloa geroz eta ezaguneagoa, kontrolatuagoa, eta, poliki gero, usta denboraldiari begira. Seko dira brexoia, matxaia nabaritzen gehiago, grano handiago egiten, eta ez egite, benako esperientzia hori, oliten ardoa egitearena, laguntza izan duzu ezakiten enologo batzuen laguntza, nola izan dut da bizipen hori denak? Jan oliten lanean nahi da enologo talde bat, eta mastizainak eta enologoak horribiltzen dire esperimentazioa eta lanak egiten, orduen beti lagungarria izaten da olako esperientzia. Gero egia da, haiek bertze variedade mota batzuekin ohituago daudela, bertze eremu batzuetan lanitera ohituagoak daudela, eta orden, hor batzutan egoten dire igual, irizpide bizkate diferentziak, baina ongi, azkenean haiek duten esperientzia beti baliagarria da. Eta guretako urte hauetan guk estruktura izan arte, ardotzeko estruktura izan arte, ongi, guretako laguntza izan da, bai. Zuek zuen estruktura edo zuen upategia izaterako, pixuat
urte pare bat. Minimo joanen dire, esperientzia hartuko duzue, eta ja garbi jakinen duzue, gutxore bere infrastruktura aldetikan ze beharko duzuen, ez, zuen upategirako, ez? Ongi heldu da, orain kanpoan egitea, gero etxean asmatzeko aixago, ez? Eba prozedura badakizu eta presupuestoa badakizu zenbatekoa den. Baina, bueno, beti dago ere ikusten nola kanpoan ardotzen ari, beraik ere ikasten ari dira, Beraintzako berria da mahatz mota hau. Eta orduan gero diseinatzeko orduan ere lagungarria da. Bueno, gure asmoa da aurten ere berriz ere segurazki literara matea, baina 2000 ea posiblea dugun, 2018ko usta hemen ardotzea. Denborak txikitzen doazia, ez? Hoi da gure helburua, lortzeko kapaz garen, bai. Mastia gero ez da hundiagoa, dar gehiago, orain arteko kimaketa lanak, bueno, oraindik pixo bat esaten aldu jaia forma ematen, baina, bueno, iritsiko da momentua, non kimaketa bera, azkenen eskuz egin barrekoa, pentsatuta garbi izarregin, bere denbora eramango duena ere, ez? Bai. Bueno, eta gero kontutan hartu behar da gu ekologikoan ari garela, ez? Bueno, guretzako horrezen nahi izango zen, segurazki hemen botatzea herbizida, eta baina, bueno, ez dugu hori nahi. Lanak ikasten ditugu, kimatzearena ikasten ari gara, azkarrago bai, baina lana du. Eta negu partean egin beharriko lana eta orduak sartzeko. Orduan hori da, kudeatu behar da, alde batetik, 5 botilak ez dutela ematen bizitzeko, eta lan egin behar dela hemen, eta hemendik kanpo bizitzeko. Hor da, duguna oso larri bat, ez, edo handi bat. Behar bada iristen alda momentua enkanten ate behar dituzuela, eta orduan asko pujatzen dutela eta soluzionatu duzuela bizia. Ez dakit ba, segurazki lan gehiago iteako tokatuko zaigu, ez? Baina... Bueno, ongi hasi zarete eta askotan... Hemengo inguruko nekazari guztiek, 5 botilekin 2 soldata azatzen badituzte? Batzukan, beste behiakin denbora pasada biltzela orduan. Ez da jaso, Bueno, eta ezagite hormak atakatu du, hormak atakatuko ez balu aurre ikuspena zenbat botilako izango zen, nola izango zen, ja? Urten, hormaren zera hori izan baino lehen kalkulatzen genituen 2000 botilaterako genituela urten. Orai ikusi behar nola erantzuten duen landareak horma horren aintzinean, eta ea 2000 ez dakit alegatuko garen, baina ea 1500 alegatzen garen, bai. Azkenean ez, urtez urte gehiago atera, eta ea noiz lortzen ditugun, aurre ikusiak ditugun, 10.000 botila horiek. Bai. Urtetik urtera 3 izten joaten baldin bada, iritsiko da 3 urte barruia kantitate pollita. Horma esan dugu ezakite gaur egunean nekazariek eta batipat herri beraldean seguruak izaten dituzte, zuen kasuan beste gastu bat gehiago izango zen, eta ezakitze aurre ikusi duzu edo ez dupena merezi edo? Bueno, beti daude ikasteko eta seguru bat egitea beti ongi dago, ez dugu. Ikasten ari gara, segurazki helduen urterako izango dugu. Bai, azkenean da egin beharreko gauzetako bat, baina aurten momentuz ez genuena egina, bai. Izaten delikan behar bat igual kantitatea finkatu da mastia eta kantitate handia ematen du orduan bai duzu jokoan gehiago, ez? Nekazal segura beti daude subvenzionatuak nekazaria baldin bazara. Horti bizi baldin bazara, ez da gure kasua, ez? Orduan, baina, bueno, bai dela beste txoriena bezala iaz, konpondu behar duguna horten, urria zaro partean ez dakit nola, eta baitugu ideia batzuk, ez? Baina, bueno, seguraena, beste puntu bat, aurretik ere botilarekin, ardoarekin, eta botila, eta etiketa, eta kortxoa, eta kapsula, eta boltzak, eta dena dira, urtez urte, zelduen urterako, segurua. Bueno, osasuna izan da, hori da nahiteko, ez? Bai. Hoi da, eta ea zer moduz baten den, bai. Bueno, pixo berotu gara, hau ere idortu zegu, eta igual behar da momentu okia da, pixo bat, zuen bastango xuria dastatzeko, ez? Eta ikusentzule, telebistaz ikusi beharko dute, eta helduen urtean justa gehiago delikam, orduan bai erosi posible den guztia. Ziko gara orduan.
Hementxe gaude Maastian, eta bueno, askotan esaten da fruiturik goxoena izaten dela arbolatik hartzen dena. Guk ardoa Maastitik ez dugu zuzenean hartu, baina bai Maastira ekarri dute Ana eta Iñakik, lau kopa pollitakin, eta bueno, hasiko gara dastatzen ez? Bueno. Kotxe du sortu behar, ezta? Ba, kotxea kopa batekin hartu gut, lasai. Ba, bueno, hemen ikusten duzue, Baztango xurie, lehenbiziko usta, eta gutxienez, topa inbarko dugu, ez? Txintxin esaten den bezala. Bueno, urte askotako eta dastatuko dugu. Hona, jo, Aitzona. Bero honekin, Fresko dago? arriskutsua. Bai, baina badu zapore oso ona, Bai. Da lehen aipatuzuna txakolina eta ardo zurien tarteko badu. Bai. Aurreko mengo nekazari batek probatu zuen, eta esan di, berezia zuen ardoa, hartzen diot txakolinaren puntu bat, baina gero badu beste zerbait, da bai, izkiriota dago. Eta guretzako benetan oso gustuko dugun mahatz mota. Eta kontsumitzaile aldetik, pixko bat, txakolina gustoko izango du ere, eta ardo zuria gustoko duna, bi perfeloiek hartuko ditu iruditzen zaitez. Bada jendea batzuk txakolina bere zaila unitz tiratzen da. Azkenean hori da, txakolina edatera ohitua ez dagoen jendearen dako, edo ardo suabeak edatera ohitua dagoen jendean dako, xamintasun hori ez dute gustoko. Baina bertze jende haunitzek erten doi da, ardo xuriak grazia pixkat ematen dion xamintasun bat dela, ez? Eta orduen hori da, ardo xuria, baino bisi punto horrekin, ez? Ondarri bixurik ematen dion bisi punto horrekin, bai. Eta kolorea eta, ni ez dut asko ulertzen, baina, aski garbila eta pollita, ez? Nahiko dugu egin mahatxa, desbrozatu, kimatu, eta, ari gara ikasten ez. Azkenean ardo txukunatera da. Eta, oraindik ez gara sartu ardogintzan munduan dauden prosa eta poesia guzti hortan. Onartzen, kapaz gara iguazateko ona edo txarra, eta guretzako ondo dago. Eta, merezi duen ardoa. Pena badugu, ez dagoela gehiago. Edaten ari garen hori esklusiboa dugu, ez? Bai, azkena. Bai. Salmenta aldetikan, 500 botila esan duzue, zenbat? Asko kostatu zen saltzea edo nola izan duzen? Zegierran, aste zainduan Elizondoko plazan egiten den artisau eta nekazal produktuen azoka hortara atera ginuen, ikusi genuen aukera polita izaten altzela, publikoari erakusteko behira da egiten nahi garena, eta horra atera ginen merkatura, eta egun terdiz saldu genituen botila gutxi guzti horiek, orduen alde hortaik pozik. Hoi da, lehenbiziko aldia da, baina lehenbiziko aldia izateko kontent, bai. Eta ona izan du. Eta erosi duten guzti horiek errepikatu gutela, seguro. Ez dire, probatuten nolako ardoa den, helduen urtean espero honen dire. Eta asko kanpoan gelditu direnak, erosi gabe, horiek nahiko dute. Pixka bat bizi dili, helduen urtean, eta, ardoa, fresko guztietan gaude, baina aski freskoa dago, nola edan bar da ardoa hau? Nik ez dakit, nik nuke da bart jango txuleton batekin, txuletakin edo aragiakin, baina ardo xuria, dani grabatuta gongo da, horre zen izuen onjo beltzakin, hemen ateratzen diren onjoak beltzakin elegante, eta bestela, arrainakin, badakizu, eta gaznakin, eta ongi sartuko dala. Beti fresko eta konpainia honean, orduan, hoi da. Gero ere, hartzeko esaten den bezala, igual bazkara aurreko poteoa, da hori, ikusten da ongi sartzen dela, freskoa. Eta ardo xuria, gero eta gehiago edaten dela, eta, aperitiboan edo poteoan, aukera hon bada, olako gunetekin behintzat, aukera hona da. Gero ere, bada ohitura, Gipuzko aldean, Bizkaian ere, Nafarroan behar bada igual gutxixo, baina elkarte gastronomiko asko izaten dire, hori jendeari gustatzen zaio denbora pasa gutxi. Janda edan ongi,
Eta hor ere, bueno, izaten alda leku bat, eskaera izaten alden, ez? Jatetxetaz gain ere, ez? Bai, hoi da, aurten egia erran ez du eskara lan komertzialoi egiten, hoi da, bortzen botilekin ezin duzu gauza hundirik egin, jatetxetan ezin duzu eskaini ez duzulako zurte osoan emateko. Orduen, gure helburu hoi da, hasi pixkan aurten publikoari, jendeari publiko jarri dugu salgai, eta gero pixkanaka, bastan bidasoako eta inguruko jatetxetan eta hasi saltzen, hoi da. Eta azkenean, botilak, zenbat botila daudenaren arabera, zirkunferentzia hoigan pixket luzatuz, baino alik eta hurbilenen saldu, bai. Salmenta alik eta zuzenena izatea. Gero, ardoa botilan egon ezkero, ja iraupenaz, zer iraupen izaten du? Duen zamintasunekin ez dago problemarik, urte bat, ardonek urte bat errez aguantatzen du, kapaz baldin bazara etxean urte bat gordetzeko, baina eta kortsoa ere ona da, eta ordan urte bat lasai eta gehiago ere. Segurazki ardonek eskatzen du pixka berandago ateratzea, atera beharrean ardoa egin dago igual urtarrierako, baina igual maiatzaldean edo ateratzea. Eta gero botilan utzi, nahi duzun denbora ondo kontzerratuko dela eta. Hori da. Duan izan urteko ardoa dela, eta hoi da ez utzi 4 urte horrek ez du zentzuik. Hoi da ondoko urte terdian komeni da edatea. Eta beti ere gero ere bastan badakigu, turista asko ibiltzen dela bertan, eta dozein opari bezala eramateko baten bateri edo oroigarri gisaren pasatu zu asteburua, erreza da ez, botila kuidado pixka bat izan ez puskatzeko, baina ez da beste produktu fresko bat bezala iraupen txikia duna ez. Opari hona da, ez bastango ardo xuri eta momentuz hori da. Hemen dagoena bakarra da eta gainera ekologikoa dena eta opari hon bada. Etorkizun hori begira, hendikan asmentatan gaude, baina sartzen altzen atxamponatua, beste puntu bat, beste varietate bat hori ja paus hori eman ezkero seinale dana ongi doala, ez? Hoi da, hemendik ez dakizen bat urtera, ian animatuko ginen bertze gauza edo gorriren bate egitera, edo baina hoxe, pausuz pausu, bai. Zerrenda luzea da, baude proiektua, egin daitezke variedadeak, egin daitezke matxarekin ere prentsatuta gero, egin ditzakegu olioak edo kremak, egin daiteke gorria, egin daiteke beltza, aukera badaude, baina, denborarik ez, eta pausu ez. Matxa ateratzea edo ongi joatea dena kostatzen da, faktore asko daude, baina gero beste guzta da upategiko prozesua. Prozesu hori zaila da, badu, bere komplikazioa edo... Azkenean argi izan behar da olako gauzetan eta gehiago ekologikoa nahi bazara lortu behar duzuna da matxona. Matxonakin posible da ardo txarra egitea, baina matx txarrakin ez duzu ardonik eginen. Orduen importantea da, mastiko lan arras importantea da. Eta gero upategian ere dudigabe lan importantea da eta zaindu beharrekoa, baina lortu behar den lehenbiziko gauza da matxona llegatzea upategira. Eta gero raukera izatea matxorrekin ardon bat egiteko. Eta lehen aipatu dugun, proiektuan den infrastruktura hori gauza unitz behar dire? Proiektuan bera, lehen da bizi hemen makinaria, hemen azten zara traktorek handi egia dira lanerako, desbrozadora, atomizadorea, hor daude herramienta berezi batzuk hemen ez daudenak orokorrean. Interzepasa ez dago. Hori alde batetik, eta gero, upategia montatu beharra dago, depositoa, prensa, filtroak, hotza, badaude, mila eta inbertsio bat egin beharra, Hor dago askotan kexatu izan gara, nola ez dagoela bideratuan nekazaritza horrelako proiektu berrien dako, Eskatzen dizute, ote batetik bestera, hortik bizitzea eta ezinezkoa da. Behar dituzu 5-6 urte, orduan, alden bezala. Upategiko inbertsio hori joaten alda poliki egiten ere, ez dakite edo nahi eta nahi ez da ikusi behar duzu topea zenbat ematen aldun, horren arabera egin. Azkenean guk badugu aurre ikusia 3 hektareakin funtzionatuko dugula, orden horrekin zenbat kilo bilduko ditugun, eta orden upategia horren arabera dimensionatu behar duzu. Azten bazara upategi txiki bat, eta gero matxa gehiago bali mauzu, motz gelitzen zara. Orden dimensionatu behar duzu zure tope hortara. Eta gero, pixkanaka, hoi osatzen, prentsa beharko dugu hemen digutira, deposituak, hasieran beharko ditugu dugun matxaren dako depositoa, baina, hoi bai gehitzen alda, baina struktura bera, borda edo konponduko dugun borda edo behar duzuia dimensionatu tope hortara. Finkatua duzue borda edo leku edo...
bai, badugu hemen aizkundun bertan tokitxo bat, eta hor moldatzen hasiko gara laster, eta itxuroso nik uste dut polita gelditu daiteken upategia egiteko, ez? Borda bat, Gero turismoare begirare egiten alda, ez? Pixka bat izan da zuek zuen upategia, zuen mastiak, bisita gidatuak, horrea abaniko bat irekitzen da, ez? Hor izan nintzen, hirugarren pausu hoi bazkenean mastia eta ardo gintza, eta gero ja, bisita gidatuak, edo jendeari erakutsi mastia nola igaren lanean, upategiari bisita egin, eta ardoa dastatu, bai. Hori da hurrengo ondoko pausu. Enoturismoa bastanen, Ametsak egi bihurtzea azkenen, ez? Hemen dugu, lekuko, ez? Hemen dago? Hori da. Ikusten duzue, hemen ditugu bi sortzaileak, proiektu honen sortzaileak, Baztango xurie geroz eta gutxiago eskuartean, eta, distanten bestelasiko gara basoari solase mikrofonari beharrean, eskerrik asko bileri, eta, behar urrengo uztan, hormak uzten duen botila desente ateratzen, eta, orduan ja konsumitzailea espabelatu beharko da. Diren botila guztiak ateriko dira gudore, eta hala izan da ia, ez? Hori da. Eskerrik asko bile eta beste bat arte ondi izan. Mil esker zuei nahi duzen arte. Ikusi dugu, pixka bat nola izan duden azkeneko uzta, beraiekin solastu gara, baino Xaloa Telebista hasiera-hasieratik beraiekin egon gara proiektu hau jarraitzen, eta segidan, aurreko proiektuaren aurreko etapa batzuk ikusiko ditugu. Hobeto nolatan izan duzen, idei hori Baztanen berriz ere urte asko pasa ondoren mastia lantzea, ez? Mastxa lantzea. Azkenean gaur egungo egoera ikusita, eta lanean nahiko kaskar biek, ez? Eta betianik, bueltatzen Baigorritik eta Irulegik eta han egiten zena pixka bat ikusita, beti pentsatzen genuen da, eta zergaitik Baztanen ez. Orduan, gehien bat igual behartuta edo bultzatuta egoera kaskar horretik, azkenean pauso eman genuen, eta pixka bat proiektua martxan jarri genuen. Gehien bat ere, Irulegik eta Baigorriko referentzia ona ekarri, han dagoena hemen kopiatu. Hola ziginen, oain dela 5 urte, baina hasieran beti ere pausa ematea kostatzen du, zer egin, ez egin, bai ez, hau sartu ala ez, eta azkenean behartuta gehien bat lan kontuetik, oain da momentua. Eta orduan, martxan jarri genuen. Esan behar gainaz, bilek ikasketak nekazaritzaren munduarekin ina dituztela, bata ingenieritza teknikoa, eta bestea Iñaki, goi mailako ingenieritza ina nekazaritzarekin zer ikusia duna, ingeniero tekniko eta agronomo ditzen dena bestea. Eta ana pixko bat gehiago jarrituaz gaiakin, erabaki zenuten matxagintza landu bartzen dutela, Arizkunen, Baztanen, eta garbi zenuten hasieratik matxa zuria landu bartzen dutela. Bai, hasieratik planteatu genuen matxa xurie, hasteko erresagoa delako, eta gero baldintza klimatikoak eta hoiengatik erresagoa delako matxa xuria lantzea. Orduan egin genuena da, bi partzelatan jarri ditugu matxa xuria denetan, batean Hondarribi xuri landatu dugu, hori da txakolina egiteko erabiltzen den matxa, eta Izkiriota. Hoi da Irulegin erabiltzen duten matxa, ardo xuria egiteko matxa. Orduan bi bariedade horiek jarri ditugu eta horrekin ardo xuria egiteko asmoa. Guztira zenbatxo hektaria landatu dituzue? Bat erdi. Bi partzelen artean hektarea erdi. Landaketak eta noiz egin zen dituzten, Iñaki? Pasaden apirilean, pasaden urteko udaberria luzea izan zen, edo negu luzea izan zen. Eta euria zala eta pixka bat atzeratu izan, eta orduan apirilean. Beti ere konbokatoria eta zolanean lagunak deitu eta altzen bezala,
apirilan, lehendabiziko urtea ingo dute orain. Orain dela hilabete batzuk ere etorri ginen bertara, itxura hondiriko indikan ez zuen, proiektu hasi berria zen, baina orentxe bertan iritsi da momentua, baina behitu eta bai, masti badugula, eta proiektua aurrera doala ez. Ez dakit pixka bat ikusen entzulei gogorazteko nola izan du da guzti honen Baztango Xurie proiektu honen hasiera edo nolatan sortu zen dana. Bueno, azkenean, aintzinekoan kontatu ginen bezala, hortxe biek ere lan egoera kaxkarraekin, eta azkenean animatu ginen olako proiektu batean sartzeko, eta 2013an jarri genituen landareak, landatu genituen mastiek, eta aurten, ikuste duzu, aurten helburu ezen plantak alambrera ailegatzea, eta iaz 2013an landatuta, iaz sustraiak zainak ongi indartzea, eta aurten tronkoa formatzea. Orduen, ikustu duzen bezala, zenbaitzuk lortu dute, bertze batzuk ez, eta aurten egin beharko dena da, lortu ez duten horiek berriz ere kimatu eta heldu den urtean formatu, eta hauek utzi tronko bakarra, eta hortik heldu den urtean formazioa hasi, matxa emateko formazioa. Alde batetik egiten duen neuri guztiaekin, proposa da landare asko hazteko, ez? Bigor esaten dena asko hasiko dela, eta gero bezaletik mindio eta oidio sartasa, gorrine, sartasa, eta oidioa hastien gaixotasun horiek izango ditugula. Eta aurten hasi dira ateatzen, eta horien kontra, gainera gu erabaki genuen nekazaritza ekologikoan, mastigintza ekologikoan egitea, eta horre dituen zailtasunekin eta ari gara ikasten, eta horren aurrean zer egin behar dugun, nola tratatu behar ditugun, nola zaindu behar ditugun, ikasten, ez? Egin ditugu espalderak, alambre formazioa 80 zentimetrora, eta oraindik ere falta dira gero hori da formaziokoa eta gero vegetazio hazkunderako bi aldetan joango dira, bi alturetan beste bat, bi, 3-4 alambre, bai? Eta gero helburua da pareta bat lortzea. Pareta bat, mastien pareta lortzea, ez? Bai, eta aukera izanen zen mekanizatzeko ere biltzeko, ez? Ez. Eta alde batetik gero, hemen aukera egon izateke terreno haitik, malda, baina hemen ezin daiteke sartu estubi delako zo, bai. Eta buelta emateko, eta paratu, ezin daiteke sartu vendimia dara, bai. Zuek eskuz zein nahi duzu. Lana eskuz eta lerroak ere, eskuz, ez dugu... Erdikoa bai mekanizatu. Bai, erdikoa mekanizatu. Erdikoa bai, desbrozatzearena, baina lan ia dena eskuzko lana da. Eta ikusten da, onara etorri eta itxura ederra dula, ez? Hasi da masti itxura pixket hartzen, bai. Lehen olakoa zen idezelai bat, eta orai, masti itxura gutinez pixket badu. Denbora segidan pasatzen da, ezagite proiektua martxan paratu zenutenik zen denbora pasatu da? Hirugarrena landarea. Hasi ginenetik, pasatu dira 5-6 urte. 5-6 urte, eta gero, aurten ikuste pixka bat bilduko dugula, froga batzuk egiteko, eta heldu den urtean izango dugula lehendabiziko uzta komertziala edo. Así que, hirugarrena aurtengoa. Orduan, 3. urtea landatu zenutela landareak, eta, pazientzia behar da, ez? Pazientzia eta lana egin, ez? Besterik ez da, ez? Bai, hoi da, azkenean, baginak egun sartu ginenean ere, baginak egun matxak behar duela bere denbora, 2013an landatu genuen, hoi da, 13ko, 14ko eta 15ko udaldi eintu, eta aurten zerbait bilduko dugu, baina ez haunitz. Aurten proba batzuk egiteko moduen bai, baina produkzio desente bat heldu den urtean edo hortik aintzin. Orduen 3-4 urte behar izeten dire hasi orduko, bai. Ekoizpen txiki bat jaso zenuten eta hortikan ekoizpen horretatik lortu zenuten pixu bat zuen ardoa nolako izaten alden ikustea, ez? Bai, printzipioz bildu genuen bai izkilota txiki hemen, izkilota handia eta Hondarra Bizuri. Eta orduan horiekin olite aldean egin genuen frogak, ez? Ardo motak edo pixka bat bakotxa bere aldetik hartzidura egin da, fermentazioa egin da, gero nahasketa nolako ardoa aterako zen, ez? Eta pixkat, frogak egin ditugu eta aukerak eta potentziala ikusi dugu. Eta benetan ere, posi gaude, ez? Ikusi dugulako aukera dagoela
hemengo mahatxakin ardo on bat egiteko, gure helburua dena, ez? Eta, bueno, lehendabiziko froga hori eginda, 200 kilo bakarrik hartu genituen, Baina, bueno, aurten ja pizkat izango da lehendabiziko mahatz bilketa komertziala edo, eta ja helburua da 2017an merkatuan egotea Bastango xurie. Ongi da, ilusioz beterik eta itxaropentsu, hala behar da izan, baina azkenean mahatsa kantitate batean eman arte, mahastia mimatu behar da, mahastia zaindu behar da, eta horre badur lana, ez? Ez egite zertan zabiltzaten, ze zainketak egiten duzu batipat? Bai, hoi da, azkenean prozesu luzea izaten da, eta bueno, orai ikusten duzen bezala, matxondoek hartu dute porte bat, alambrera llegatu dira, eta oraiko, bueno, neguen egindako lanak izan dire batez ere poda, inausketa, forma eman pixka bat matxondo hauei, eta oraiko lanak batez ere belarra kontrolatu, belarra desbrozatu, gero egiten dena da poda berde, pixka bate bakandu behar ez diren adarraketa, eta gero tratamentuak, behar diren tratamentuak. Ekologikoa nahi gara, eta hor beti kontrolatua dago tratamentuen afera hoi, eta kaldo bordelesakin eta ibiltzen gara gu, eta hoixe da, pixka bate xarta-xata oidioa ez sartzea. Ez sartzea edo sartzealik eta gutien, bai. Azkenean zuek apostu bat egin zenuten, proiektu bat martxan jarri zenuten, eta mahatsa egintzan lursail desberdina dituzu, ez? Bai, hoi da, 3 partzela diferentetan landatu genuen, bertzeetan grabatu izan dugun meakan, hau urtsuakoa, horiek biek 2013an landatuak, eta 2018an bertze luberri, bertze puxka bat landatu genuen. Hoi honiken landarea hunditzen nahi da, ez dago hauek bezain egina, eta bai, 3 partzela eta manatua denetara 2 hektarea. Bai, hasiera batean, orain dela urte batzuk, hasieratik aur jaio berri bat bezala, zuek tripan duzen bezala ikusi genuen proiektua, eta orain da momentua, bai, proiektuetan sinetxi ezkero eta lana gogotxuin ezkero, esforzo batekin, maitzak lortzen direla, eta gure gibelkaldean ja ikusten dugu matxa esente zineki. Bai, azkenean, eta askotan hitz egiten duguna luze egiten dela, ez? Ez da gauza bera, ez dakit, aratzea edo behia edo esnea, egun batetik bestera edo gazna, ez? Guk fruitu arbolak, zagarrondoak edo mahasti hau landatzen duzunetik fruitua lortu arte, pasatzen diren urte guztiek luze egiten dira. 4 urte bizi behar da, eta gainera hainbatetik atera behar da dirua bizitzeko, eta esperoan, baina, badirudi hemen dagoela, behintzat lehendabiziko vendimia edo mahats bilketa komertziala ingo duguna, hemen dago, eta esperoan, hori ere, oantxetorriko da. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta betiko moduan, datorren astean saio berri batekin bueltatuko gara. Eskerrik asko eta ondo izan.